20 urte igaro dira Irutsudokoitzak bere DNA-ak aderatu zuenetik. 20 urte hauetan gauza asko aldatu dira gure hirian. Eta Iritsudok aldaketa horien guztien lekuko izateaz gain, aldaketa horietara egokitzen jakin izan du ere bai. Eta gainera, euskaraz, gure hizkuntzan. Donostia euskararen hiria bada, zuena bezalako hedabideari esker ere bada. Gogoan dut, Astekaria egunkari paperean argitaratzen zenean. Ilusio handiz ekin zenioten bideari, eta ilusio horrekin jarraitzen duzue lanean hiriko aktualitatea jarraitzen eta donostiarrontzat garrantzitsuak diren gaiak jorratzen. Formatoa aldatu da, profesional dexente pasa dira erredakziotik, baino edukiek bere horretan diraute. Paperean zein internet bidez, egun Irutsudokoitza osatzen duzuen pertsonei esker. Donostiar askorentzat Irutsudo informatzeko tresna garrantzitsua da. Eta irakurle horiei konfiantza itzultzeko dan eskerga egin dezute 20 urte hauetan. Eta ziur naiz, hala jarraituko dezute da. Izan ere, Donostiaren bizitzaren parte garrantzitsua izan zerate 2 hamarkada hauetan. Besteak beste, lantzen dituzuen erreportaiak, jaiak direla eta jartzen dituzuen argazki galeriak Donostiar askoren atentzioa erakartzen dute. Horrek lan handia du atzetik, eta lan horren atzean lan talde polita dago. Horregaitik, gaur hitz labur hauekin eskatu nahi dizuet horrela jarraitzeko. Hain zuzen ere, Donostiari buruzko albisteak lantzen, irudiak zabaltzen, gure nortasuna eta kultura hedatzen, eta gure historiak euskeraz kontatzen. 20 urte hauetan hainbat proiektu garatu dituzue, eta ziur nago, etorkizunean proiektu berri eta interesgarri gehiago landuko dituzue da. Hiriko nortasunaren eta kulturaren parte izaten jarraitzeko. Jarrai ezazue Donostiako informazio, nortasun eta kulturaren iturri izaten. Zorionak Irutsudokoitza.